Jende askok gogoan du oraindik, gurasoek edo aitona monek kutxan ireki zioten lehen aurrezki libreta hura. Langile familietako aurrek opariak lortzen zituzten tope gaioz zeritzanak itxasiz, aurreztea zertzen ikasten zuten horrela. Gazteak libreta urdinari esker zinemara doan joan zitezken. Kutxa hark, herritarrei eta enpresa txikiei kredituak ematen zizkien. Kutxa hura, hemengoa zen, gurea, gu babestuko gintuena. Urteekin Nafarroako kutxa bilakatu zenak, 1872. Urtean du bere jatorria. Orduan sortu zuen Iruñako udalak Iruñeko udal kutxa, udalbatzak berak zuen bertako diruaren ardura. Ondoren, 1921, diputazioaren babes eta bermearekin Nafarroako aurrezki kutxa sortu zen. Nafarroako indarbizi guzien bultzada izan zuen, ideologia eta pensakera desberdinak alde batera utzita. Nafarroako kutxak berak kudeatzen zituen gizarte segurantza, pensio, amatasun edo lan istripuena seguroak, langabeziarenak, interes maila baxuko maileguekin, estolderia lanak, kaleen konponketak, zabalgunea bera, argiztatzeak edo eta ikastetxeak egin izan ziren besteak beste. 1960. Hamarkadan nekazaritza arloaren garapena bultzatu zuen baita industrializazioa ere, etxe bizitza sozialak, kulturrekimenak, aurreskolak, emakumentzako formazio zentruak, desgaitasun psikikoak dituzten personekiko arreta zentroak, lanbide heziketa. Kutxa hura onditu egin zen eta 1980. Hamarkadetan Nafarroako lehen instituzio ekonomiko bilakatu zen. Nafarren diruaren 43% bere eskuetan zegoen. Hori guzia 21. Mendearen atarian aldatu zen ordea. 2000. Urtean, Miguel Sanz lehendakaria zelarik, Iruñeko udalkutxak eta Nafarroako aurrezki kutxak bat egin eta Nafarroako kutxa sortu zen. Sei belaunaldiren aurrezkiak beraien eskuetan zeuden. 10 urte geroago, bere historia modu bortitz batean bukatu zen ordea. Inoiz izan den lapurretarik haundienarekin. Kolpez kolpe, kutxa ustu egin zuten. Zer pensatuko zenukete kutxa desagertarazi dutenen handinai eta gehiegikeriaren ondorioz, napar guztiok garaibateko 24.000.000 pezeta galdu ditugula jakinda? Zer iruditzen zaizue? Bai. Naparrok 24.000.000 pezeta, hau da, 144.000.000 euro galdu ditugu. 1988. Urtean, Auna enpresa sortu zen, Endesa eta Italiako Telekom bazkide nagusi zirelarik, eta Kable Madrid sortu zuten elkarrekin. Nafarroak negozio hartan sartu nahi izan zuen, eta Nafarroako kutxak kapitalaren 5% sartu zuen. Endesa eta Telekomek sarrera hori 1.000.000.000 pezetaren truke onartu zuten, baina naparrak ez ziren eskubide osoko bazkide izango 3 urte pasarte. Ordurako ordea, gauzak guztiz aldatu ziren. 3 urte horiek pasa ondoren, Nafarroako kutxak inbertitutako 1.000.000.000 horiek 25.000 bilakatu ziren. Balio handitze hura ikusita, Endesa eta Telekom atzera bota ziren eta hasierako kontratua berriz negoziatzen saiatu ziren. Akordiorik lortu ez zutenez, Kanek salatu egin zituen eta bere eskubideak exigitu. Nafarroako aurrezki kutxak Lorenzo Riezu buruzuelarik auzitegietara jo zuen orduan. Momentu hartan Enrique Goñi iritsi zen industria korporaziora eta Madrilgo bufete bateko abokatuek gomendatuta, horien artean gaur egun oraindik Kanentzat lan egiten duen Alfonso Ureba, auzia alde batera uztea proposatu zuen. Ginen bezala gelditu ginen, irtera negoziatu genuen eta kito. Egoera horren aurrean, kutxako zuzendariak eta Kaneko abokatuek zera diote. Uko egin, ez? Azkenean, Enrique Goñi iritsi zen, bere iritzia inposatu eta Nafarroako aurrezki kutxak inbertsio guztia galdu zuen. Hogeita lau mila milioi pezeta, 144.000.000 euro. Eta orduan, 2002. Urtean, prozesu zail baten ondoren, Miguel Sanzek Lorenzo Riezu kargutik kendu eta Enrique Goñi izendatu zuen Nafarroako kutxako zuzendari. Modu simple batean zera esan ohi da, Miguel Sanzen naia eta gogoa izan zela Enrique Goñiren izendapena. Tira, prozesua ez zen horrein erraza izan, bategitea askoz ere zailagoa izan zen, komplikazioz betea. Esan beharra dago derivatuak ere egon zirela, Merino kasua adibidez, baina bada oinarrizko beste elementu bat ere. Miguel Sanz, kutxen bategitearekin erabat itxutua zegoela. Beraz, desio handi horrek bultzatuta, barruan istilu eta gora bera ugari ere egon ziren noski. Movidas de silla interna. Edozein kasutan, Nafarroako kutxak bertan bera utzi zituen Aunari egindako erreklamazioak eta hasierako inbertsioko 1.000.000.000 bakarrik berreskuratu zituen. Horrela, 24.000.000.000 pezeta irabazteari uko egin zion. Negozio borobila,
Endesarentzat, aunari bere dirua ez erreklamatzea defendatzen zuena, Alberto Alonso Ureba abokatua baitzen. Aipatzekoa da, hau ere Sanchez berak kontratatu zuela, eta kutxaren aholkularia izateaz gain, Endesako Administrazio Kontseiluko kidea ere bazela, auna kontrolatzen zuen enpresako alegia. Bitxia ez da? Bada, horrela hasi zen dena. Ura izan zen lehen kolpea. Lehen kolpearen ondoren, Nafarroako kutxa, Yolanda Barcina, Miguel Sanz eta Enrique Koñiren eskuetan gelditu zen, eta lapurretaren urrezko garaia hasi zen orduan, 2002 garren urtetik, 2009 bitartekoa. Ha habido un proceso de degeneración. Nafarroako kutxaren funtzionamenduan usteltze prozesu argi bat ematen da 2000-garren urtean hasten dena eta Enrique Goñiren sarrerarekin bat datorrena. Zertan nabarmendu den prozesu hori? Nafarroatik kanpora gertatu den garapen megalomano batean inora eraman ez gaituena diru asko galtzera baino ez. Nepotismoa eta lagunei laguntzea ditu ezaugarri nagusitzat, lagunak eta ezagunak edo hauen negozioak eta abar. Eta guzti hau, inork inongo erantzunkizunik izan ez duen prozesu batean gainera. Prozesu en el que nadie ha respondido de nada. Are gehiago, impunitate osoarekin egin dute. Eta egin zuten lehendabiziko gauza, ez bururik eta ez hankarik ez zuen kudeak eta hura, zalantzan jarriko ez zuten jende fidelaz inguratzea izan zen. Ameslaria batzuen ustetan, megalomanoa besteena esanetan. Inposatua izango zen kudeak eta era, eta zirudienez, Nafarroko kutxa mundu mailako entitatea bilakatzera eramango zuena. Alabaina, beraiek izan dira poltsikoak diruz ondo bete dituztenak Nafarroko kutxa ondoratzen zuten bitartean. 2002 urtean, Enrique Goñik zuzenari orokorraren kargua hartu zuenean, Nafarroko kutxak 234 bulego zituen guzira. Horietatik gehienak, Nafarroan bertan, 189. Hiru urte geroago, 262 bulego zituen. Hasieran ez, baina laster edapen prozesu indartsu bat abiatu zen eta horren ondorioz Nafarroatik kanpo, Nafarroan bertan baino bulego gehiago izatera iritsi ziren. El número de oficinas fuese mayor que en Navarra. Y llegó un momento... Momentu batean bulegoak etengabe irekitzen ari ziren. Astean bulego bat irekitzera iritsi ziren. Kutxa Herriosan bazegoen jada, baina zabaldu egin zen. Madrilen ere bazegoen, baina gehiago zabaldu zen, baita Bartzelonan ere. Oraindik bulegorik ez zuten tokietan, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban besteak beste, hor ere 63 bulego ireki zituzten, bi urte iraun zituen prozesu batean. 2008 urtean, Nafarroako kutxak jada 379 bulego zituen, 6 urte lehenago baino 171 gehiago. Baina, zenbat kostatu zitzaien edapin handi hura kutxako bezero eta aurrezlei? Hasiera batean proiektua ezagutzera eman zen, publikoa izan zen eta 600 milioietara iritsi zitekeen. Inork ez daki zenbat kostatu zen benetan, Goñik ez du honen inguruan hitzik esaten, ez eta bere lantaldeko beste inork ere ez. Adituek alere, 150 milioi inguruko kostua izan zezakela adierazi dute. Zehatzago dakiguna zera da, Goñi eta bere lagunek martxan jarri zuten kudeaketarekin batez eto zen kutxako langileen aurre jubilazioen kostua, 285 milioi euro inguru. 2002 eta 2009 urteen artean, Nafarroako kutxak 384 langile aurre jubilatu zituen, horietako batzuk 52 urte baino ez zituztelarik. Parece ser que la idea de... Badirudi Enrique Goñiren ideia edo helburua, ofizialki esaten zuten abintzat, lantaldea gaztetzea zela, baina nire ustez benetako arrazoia beste batzen. Enrique berarekin eta burutzen ari ziren kudeak eta erarekin bat zetozen langile ez kritikoak nahi zituzten inguruan. Beste alde batetik, langileak kontratatzen ari ziren. Gastando dinero en mandar a gente a casa, pero por otro lado se estaba contratando a gente... Horrela beraz, gastu guztiak ez bada gehienak bikoiztu egin zituzten. Gastuak bikoiztu egin ziren eta okerrena zera da. Aurre jubilazio horiek ez zirela beharrezkoak. Kutxak jendea kontratatzen jarraitu baitzuen. Aurre jubilazio eta bulegoak edatzeko prozesuaren amaieran, Nafarroako kutxak hasieran baino 700 langile gehiago zituen. Bitxia eta kontraesankorra da hau. Kutxa berehala hasi baitzen berriro langileak etxera bidaltzen. Banka Zibika sortu eta CaixaBankekin integratu arteko prozesu guztian bulegoen itxierak eta lantaldeen murrizketak eman ziren. 2011 aurre jubilazioak egon ziren, baita 2012 ere. 2012 uztailean enplegu etenaldiak izan ziren, eta honek guztiak lantaldearen murrizketa ekarri zuen, 250 langile gutxiago.
Zehazki, 273 pertsonen irtera, horietatik 134 behartuta eta gaur egun oraindik ez ezaguna den kostuarekin, 45 milioi ingurukoa edozein kasutan ere. Enrique Goñik bat kakotx 2 milioi euroko soldata jasotzen zuen bitartean, bere lantaldeko adiskiden artean egundoko soldatak banatzen zituen. A la gente veterana, pues... Langile veteranoek ez genituen gizon honen kontu eta historiak sinisten, inguruan zituenek bai ordea. Noski, kategoria igoera eta bestelako onurak jasotzen zituztelako, nola ez ba? De subida de categorías, de... Bueno, y de muchas cosas, no? Goñiren kudeaketaren garaian, goikarguen kopurua modu deigarrian handitu zen, eta hauei ordaintzeko erabiltako diru kopurua bikoiztu egin zen. Baina gatozen adreiluaren negoziora. Estatuko finantza sektore osoaren inbertsioen benetako minbizira. 2007 urtera arte, Nafarroako kutxak etekin txikiak lortu zituen. Hori bai, milaka napar, etxeak galtzeko beldurrez, beraien hipotekak ordaintzeko ia itotzer arte estutu ondoren. Kutxak ezinbesteko papera bete zuen, egoera hau ahalbidetu zuten espekulazio azpijokoetan. Kajaros de Navarra, que sepamos, en 2008... Guk dakigula, kanek 2008 eta 2009 urtean artean, 140 milioi euroko balioa zuten zenbait lur eremu erosi zituen. Horien artean batzuk oso digarriak. Adibidez, 2009 Zizur Nagusiko eta Iruñeko Lehorreko zerealetarako ziren lur batzuk, hala agertzen da eskrituretan ere. Lur horiengatik Nafarroako kutxak 140 euro ordaindu zituen metro karratuko. Gauza hauei buruz zerbait dakien edonork daki, zein den Lehorreko lurrek duten balioa. 5 bat euro? Nafarroako kutxak azaldu beharko lukeen ere ustetan, nolatan ordaindu zizkion zorduna zen gizon bati gainera 9 milioi euro lur horiengatik. Nork azaldu dezake operazio hau? Eta horrelako gehiago ere egon dira. Esan dudan bezala, bi urtetan 144 milioi euro baino gehiago. Y como esa operación ha habido más. Ya digo, en 2 años, algo más de 144 millones de euros. Kutxaren gehiegikeriaren beste adibide bat, Parisen helikopteroz eginiko ibilbide ospetsua da. 2007, Liberté, Egalité, Fraternité, Frantziar irautzaren lelopean, 150 bezero importante edo VIP horietakoak, Pariserat gonbidatu zituzten, gasto guztiak, kutxak berak Bialogos enpresaren bitartez ordaindu zituelarik. Aurretik, Londresen ere izan ziren, eta beste behin Berlinen. Ez ziren nora nahiko bidaiak, txalupan ibilbideak, Londreseko noria famatuan ibiltzeko sarrerak, museotara bizitak, antzerki emanaldietarako sarrera bereziak. Alabaina, Pariseko bidaia hark arrastoa utzi zuen gonbidatuengan, eskin izieten guztiaren gatik. 2007 maiatzaren 18an hasi zen luxuzko azken bidaia komertzialura. Bana, unos hoteles espectaculares. Pariseko hotel ikusgarrienetara joan ziren, jatetxeenetara afari bereziak egin zituzten, dena oso ikusgarria izan zen. Adibidez, autobusean zihoazela gaztelu bat ireki zen. Momentu jakin batean matxura baten itxurak egin eta hain justu helikopteroen base batean zeudela, horrela helikopteroetara igo eta Fontainebleauko gazteluan agertu ziren denak batera. Jendea begira zuten. Guri bidaian izandakoek kontatu ziguten eta zera esan zuten. Jendea begira genuen martzianoak bagina bezala, nondik atera dira hauek, esaten zuten. Berrogei mila euro inguruko kostua izan zuen helikopteroan egindako buelta hark. Ibilbide horien balioa 250 euro personakoa zen, beraz, deskonturik egon ez bazen, 20 minutuko bueltatxoak 40 mila euroko kostua izan zuen. Yo no voy a entrar al debate. Bidaia horretan Goñi jaunarekin aurrekoan legebiltzarrean eginiko agerraldian izan ziren lagun asko egon ziren, agian konpentsazio moduan, ez dakit. Horietako ba Sarria jauna, gaur egungo enpresarioen konfederazioko presidentea, eta Kolina jauna, Diario de Navarra egunkariaren jabe den La Información taldeko presidentea, besteak beste. No sé si para compensarlo o que, como por ejemplo el señor Sarria, actual presidente de la Confederación de Empresarios, y el señor Kolina, presidente del Grupo de la Información, dueño del Diario de Navarra. Kutxako ordezkarien artean berriz, Enrique Goñi bere izan zen noski, baita bere eskuin eskua den Juan Oderiz ere. Kutxako idazkari den Alberto Pascual, Aiesa jauna, Nafarroako enpresarien lehendakari ohia eta baita honen semea ere. Larriu, San Siloturiko, Koreiako leinukoa edo egungo gizarte gaietarako konsaiaria, Inigo Agi. Este viaje lo... Argi dago Nafarroako gobernuak bidaia honen inguruko informazioa eta datu guztiak bazituela, arrazoi batengatik. Bidaian parte hartu eta bidaia bera antolatu zuenetako bat, Nafarroako gobernuko egungo gizarte gaietarako kontseilaria bera izan zelako, Inigo Agi jauna. Nafarroako beste zenbait pertsona ezagun ere egon ziren eta tira, azalpenak eman beharko lituzkete, beraz zer dela eta ordindu behar zituen kutxak honelako bidaiak. Semejantes viajes
2007 urtean ere, krisiaren atarian, Goñi eta Juan Oderiz alboko zuzenari orokorrak mundu zabaleko edapen aldizoro abiatu zuten. Nafarroako kutxak Hungariako HBW Express bankuaren 130% erosi zuen. 5,7 milioi euro ordaindu zituen. Bi urtetan, Budapesten kokaturik zegoen banku kooperatiba honen 180% kontrolatzea zen beraien helburua. Baina krisiak planak zapuztu zituen. Bankua, gaur egun Magnet Bank, banka zibikaren eskuetara pasa zen, eta inbertsioa galdu egin zen. Halere, Sanz, Goñi eta Barcinaren Nafarroako kutxan ezarri zen handikeria hobekien irudikatzen duena, Washingtongo bulegoaren irekiera da. 2010 ekainean izan zen benetako gertaera mediatikoa. Espainiako Infanta eta Iñaki Urdangarin izan ziren inaugurazio ekitaldi hartan Miguel Sanz Nafarroako presidentearekin batera. Baina ordutik ona 3 urte pasa dira eta bulego horrek ez du errendimendurik izan, ezin izan baita kudeaketarik egin. Ipar Amerikako agintariek behin eta berriz ukatu dizkiote baimenak. Ipar Ameriketan ezartzearen ideia Enrique Goñirena zen, banka zibikaren eredua zabaltzea zen bere helburua. Bezeroek gizarte lanetarako dirua zertan erabiltzen zen erabakitzen zutenekoa. Gure kontzeptua erabat desberdina dela uste dugu. Kontzeptu irautzailea bultzatu nahi dugu. Hala ere, kudeak eta eredu hau oso arriskutsua zen askoren ustez. Negozioak egitera inurrun joatea Espainiar estatukoa oraindik finkatu gabe egonik, apostu arriskutsua zen benetan. Eta beste entitate bateko zuzendariren batek esan zuen bezala, akats handia da ezagupen lokalak edukita negozio globalak egiten hastea. Tan elemental como que es un error ir a hacer negocios globales con conocimientos locales. Bulegoa etxe zuritik 400 metro eskasera zegoen, Pennsylvania etorbideko 1765. Zenbakian, bi solairutan banaturiko 820 metro karratu zituen. Entitatearen arabera, 6 langile zituen eta urtea amaitzerako 20 izatea espero zuten. Washingtongo lurartzea lehenengo urratsa baino etzen izango, baina irekiera baimena etzen sekula iritsi. Goñiren arabera, operazio honen galerak 1,5 milioikoak izan ziren, 2013 aurre ikusita zegoen bulegoaren itxiera arte, baina benetan sortu dituen gastuak 10 milioi euro baino gehiagokoak izan dira. Etengabeko xauketan oinarrituriko kudeak eta eredu honen emaitza prepotentziaren kultura izan zen. Honen adibide argia, Jesus Pejenautek Grabolosek egin zuen diru garbiketa saiakera da. Bai, Barcinaren gobernuko gizarte gaietarako kontseilariak, ustez, 180.000 euro garbitzen saiatu zen, 500 euroko bileteak txikiagoengatik aldatzea eskatu zuenean. Kontuz elkarteak gertaera hau jakitera eman eta salatu ondoren, Pejenautek kargua utzi behar izan zuen. Larriena Barcina andereak inongo azalpenik ez ematea da, esan zuena guztiz ulertezina izan zen eta. Zera esan zuen, ni kontseilari izendatu aurretik galdetu egin nion eta berak dena ondo zegoela erantzun zidan. Baina nondira gizon honek deliturik egin ez duela ziurtatzen duten txostenak. Deliturik ez zegoela esateaz gain, Barcinak ardura guztia gainetik kendu nahi izan zituen, esaldi kriptiko hau botata. Jende askok bazekien, eta egia zen, UPN, PSN eta CDNek, UGTek eta Komisiones Obrerasek, eta Nafarroako Enpresarien Konfederazioak behintzat, bazekiten. Gertaera kutxako administrazio kontseiluraino iritsi baitzen, baina inork ez zuen arazorik izan, arazoa estali eta isilperatzeko. Bitartean, kontuzek ikertzen jarraitu zuen, eta Pejenaute aldatzen saiatu zen 180.000 euro haiek, Bartzelonako pisu baten salmentatik zetozela jakin zuten. Etzen ez edonolako pisua, Bartzelonako zonalderik garestienetako batean zegoen 185 metro karratuko luxuzko atikoa baizik. Gu dakigunez, berak 300.000 euro inguru ordaindu zituen etxe bizitza horregatik, eta gero 2.200.000 euro inguruan saldu zuen. Negozio polita benetan, baina bitxiena zera da 3 hilabete lehenago Nafarroko kutxan kreditu bat eskatu zuela. Handik aste betera hasi zen 500 euroko bileteen joan etorria. Laburbilduz, 8 urtetan eta Nafarroako kutxari esker, balio handitzea 515%koa izan zela ondorioztatu dezakegu. Diru horrekin, Pejenautek beste atiko bat erosi zuen 2008an,
Sitges herriko zonalde onenetako batean oraingoan. Gainera, egungo bere etxe bizitza, Iruñeko zonalde aberatsenetan dagoen 330 metro karratuko luxuzko txaleta amaitu zuen, eta milagro bere jaioterrian duen etxea konpondu. Galdera oso argia da. Bankuko langile edo aholkulari baten soldatarekin, ondasun horiek guztiak edukitzera iritsi al daiteke inor? Eta Nafarroako kutxarekin loturiko kasurik xelebrenetarikoa dudarik gabe, Santiago Cerverarena izan da. Ez dakigu zergatik, gobernuak kutxan inongo gainbegiraketarik egiten ez zuela prensan salatu zuelako, edota UPN-ek eta PSN-ek kutxarekin egindako monopolioaren aurka zegoelako, edo zer dela ere, Cerveraren hondamendia izan zen. 2012ko abenduaren 9an, PP-ko diputatua eta kongresuko idazkaria zena Iruñean atxilotu zuten, ustez, Jose Antonio Asein, orduko Nafarroako kutxako lehendakariaren aurkako txantaia egiten saiatzeagatik. Yo no he cometido ningún delito. Nik ez dut deliturik egin, ez dut inor mehatxatu, ez dut mehatxaturik egin. Badaki zergatik ari zeidan guzti hau gertatzen eta dagokion momentuan emango ditut eman beharreko azalpenak. En su momento haré valer. Berak dena aukatu du, baina froga guztiak aurka dituela dirudi. 2012ko azaroaren 29an, Cerverak ustez kutxako langile ohi baten mezu elektronikoa jaso zuen. Bertan, entitatearen inguruko dokumentazioa eskaintzen zitzaion, eta hau eskuratzeko argibideak ematen zitzaizkion. Dokumentazioa Bartolome Deunaren fortinaren arresiko zulo jakin batean omen zegoen. 5 egun geroago, Jose Antonio Asainek berak ere beste mezu elektroniko bat zuen. Oraingoan, jatorri ez ezagunekoa. Bertan, bere semearen eta Nafarroko kutxaren arteko lan harremanari buruzko zenbait informazio desatxegin jakitera emango zutelaren mehatxua luzatzen zioten. Baldin eta Cerverari bere mezuan aipatutako arresiko zulo berdin-berdinean 25.000 € uzten ez bazituen. Asainek gertaera salatu eta Guardia Zibilak segada jarri zuen. 3. egunean, Cervera dokumentazioaren bila arresiko zulera joan zenean, atxilotua izan zen. Yo no soy el culpable. Ni ez naiz erruduna, ez eta leporatu nahi dizkidaten delituen arduradun edo egile ere. Oso bestela, kasu honetan, ni biktima bat naiz. Yo soy aquí una biktima. Kasu honetan, ni biktima eta salatzailea naiz, eta prozesu judizialean akusatzailea izango naiz gainera. Ni naiz epailea. Bata eta bestea biktima bezala agertu eta definitu izana alde batera utzita. Galdera honakoa da. Zein da 25.000 € balio duen Asainen inguruko informazio preziatu hori? Ba, 25.000 € balioa duen informazioa honakoa da. Asain, Nafarroko kutxako lehendakaria zen bitartean, bere semea aitaren abokatuaren bufataren bitartez, lanak galdu ondoren etxe bizitzare galdu zituztenen zorigaitzarekin aberastu egin zela. Kutxak irabaziak lortzen zituen bitartean. Bi mila eta bitik 2008ra urrezko urteak izan ziren. Goñi uki ezina zen. Santzek oposiziorik gabe gobernatzen zuen, Martina Itzalpeko erregina zen eta denek izugarrizko irabaziak lortzen zituzten. Baina krisialdia iritsi zen. Igi ezinen burbuiaren estanda eman zen eta Santz, Goñi eta Barzinak topatu zuten irtenbide bakarra aurrera ihes egitea izan zen. Ona hemen galdera. Zer gertatu zen Nafarroako kutxan 5 urtetan, 2007-tik 2012-ra, 1.300 milioiko balioa izatetik, 150 milioitan salduta izatera igarotzeko? Kontabilizaron Benetan existitzen etzen dirua kontabilizatu zuten. 2007ko irailean ateratako argazkian kontuak erabat puztuta zeuden. Plusbalia haiek gaizki eginak zeuden eta enpresa etengabe ari zen bere balioa galtzen. La empresa perdía valor constantemente. Beraz, 2007tik aurrera plusbaliak kontabilizatu egin zituzten, hau da, egindako inbertsioekin irabaztea pentsatzen zutena, zenbatu egin zuten, baina benetan kutxan etzen dirurik sartu. Gerardo Hurtado ekonomilaria da eta denbora darama Kanen memoria ekonomikoa aztertzen. Todas estas informaciones están obtenidas de... Informazio hau 2000garren urtetik 2010 arteko Nafarroako aurrezki kutxako kontu kontsolidatuen ikerketatik aterata dago. Bertan kutxaren inbertsioen evoluzioa zein izan zen ikusi dugu. Auditoreek 2010garrenean
Iskanentzat 164 milioiko galera kontabilizatu behar zituztela esan zieten, edo kutxak berak 2011-garrenean 504 milioiko galerak kontabilizatu behar zituela erreserbak negatiboak bihurtuz. Baina ez zuten hala egin, eta horregatik 650 edo 700 milioi galdu egin ziren. Que tampoco contabilizan como pérdida y que llevan pues a reservas negativas. Con lo cual 650 millones, 700 se fueron al garete. Honela beraz, Enrique Goñik harrotasunez erakusten zuen kutxa utxik zegoen benetan kontuak puztuta baitzeuden. Kutxak etxebizitza burbuilaren irabaztea espero zuena, neurtu, zenbatu, kontabilizatu egin zuen. Beraz, Miguel Sanz presidentea eta kontroleko batzordearen presidente zen, Yolanda Barcinaren onespenarekin, 2010-ean Caja Canarias eta Caja Burgosekin egin zen fusioa negozioaren volumen irrealarekin burutu zen. Estrategiarako urte bikain izan da, zenbakietarako urte ona eta urte korapilatxua ordaindu gabekoa kontuan hartuta. Kontabilitate berezi honi esker, 2010-ean Goñi hasierako Banka Zibikaren lehendakari bilakatu zen. Gainera, Cajasolen sarreraren ondoren, Nafarroko kutxa baino tamaina asko zaundiagoa zuen Cajasoleko Antonio Pulidorekin batera, batzorde eragileko lehendakari ere izendatu zuten Goñi bera. Ataka zail honetan, kanpoko dirua edo funtsak erakarri behar ziren, eta horretarako bi modu bakarrik zeuden, inbertsio pribatua albideratu edo bolsara irten. Banka Zibika, Ipar-Amerikako inbertsio elkarte batekin harremanetan jarri zen lehenik, JC Flowersekin hain zuzen ere, baina Wall Streeteko aditu hauek kutxaren kontuak ikusi bezein laster, korrika alde egin zuten. Honela bada, Banka Zibikak ez zuen merkatuetara jotzea beste erremediorik izan, zorigaitzeko ekimen berri batean. 8 hilabete bakarrik iraun zuen burtsan, eta azkenean La Caixak erosi zuen, esan bezala, 150 milioi euroren truke. 2008an, 1350 milioi euro balio zituenean. Burtsara egineko irtera horren ondorioz, kontuzek ez ezik UPyD-k ere salatu ditu Banka Zibikako 15 goi kargudun. Bidegabeko jabetzea, gauzen prezioa aldatzeko azpilana, kontuen faltsutzea, administrazio iruzurra eta informazioa faltsutzea leporatuz. Pues nuestra denuncia se basa en que las Banka Zibikak 2011-garrenean burtsara irtetzeko eman zituen zifrak faltsuak zirela salatzen dugu. Faltsuak ziren Banka Zibikak etzuelako esandako ondasun garbi hori. Diru erreserba horiek ez zituzten. Askoz ere gutxiago zituzten. Are gehiago, agian erreserba negatiboak. Abokatu teknikoek zulo beltza deritzotena, hain zuzen. Lo que los abogados técnicos llamamos un bujero, bujero negro. Eta beti gertatu ohi den bezala, diru emaleak izan ziren honekin guztiarekin kaltetuak izan zirenak. Banka Zibikak publizitate kanpaina bortitza egin zuen, jendea kontu faltsuetan oinarrituriko akzioak erostera bultzatuz. Horien artean, 26.000 apar daude. Baina, hau ez da Nafarroako kutxak bere bezeroei iruzur egiten dien lehendabiziko aldia. Pilar, lehentasunezko partaidetza edo preferente ospetsuek kaltetutako 10.000 aparretako bat da. Me ocurrió que me vendieron preferenteak ezer jakin gabe saldu zizkidaten, beti egon izan gara Nafarroko kutxarekin, beraiekin fidatu gara, hori iruditzen zitzaigun, gure alde begiratzen zutela. Uste dut Nafarroko kutxa Iruñarentzat eta herritarrentzat geurea den zerbait zela. Ez genuen sekules irakurri ez zitzaigun inoiz ezer gertatu. Nunca habíamos leído nada, nunca nos había pasado tampoco nada. Eta hor hasi zen dirua berreskuratzeko benetako burua ustea. Batekin eta bestearekin hitz egiten saiatu gara, eta inork ez digu jaramonik egin. Gauzak horrela, adikaera jo behar izan zuten, baina oraindik ez dute bere dirua berreskuratu, atxekabea eta iruzurra pairatu izanaren sensazioa ezin dute gainetik kendu. Gaizka Uarte, kutxako administrazioko konseiluko kide izan zen azken hiru urtetan, diru emaien, hau da, Nafarroako kutxako bezeroen interesak defendatzeko. Gure posizioa izan da, ba, kutxak eraman duen prozesu guztiaren aurkakoa. Ez gu izan gara ahots bakarra kontra egin duena, batzuetan egia esan, ba, bueno, ezker batuak ere. Baina zehatz mehatz eta beti prozesu hasieratik salatu genuena eta kutxaren desagertzera gindoa zela salatu zutenak eta kontra egin duguna gu izan gara. Beraz, Nafarroako kutxa ez da patuaren ondorioz desagertu, Goñi eta bere lantaldearen erabaki eta ekintza desegokiengatik baizik.
gauzak ongi eginez gero, Nafarroko kutxak aurrera jarraitzeko aukera izango zukeen. Askoz txikiagoak diren beste zenbait kutxek horrela egin dute. Mallorcako Caixa Pollença edo Valentziako Caixa Ontinyent esate baterako. Badira gure inguruan sortutako eta modu independientean lan egiten jarraitzen dutenak ere. Euskadiko kutxa edo Caja Rural adibidez. Edo zein kasutan, bategitea edo fusioa benetan beharrezkoa izan balitz, ezaluke zentzua handiagoa 1934. Urtetik Nafarroko kutxak parte hartzen zuen Federazio Pasko Navarraren baitan egitea? Kutxabankekin ez dago solapamendurik, hau da, enplegu galera txikiagoa izango litzateke, baina Kaixabanken aldeko apustua egiten dute, eta ikusten dugu nola, orain datuetan ez dakit, azken egunetan atera da prentxan ez, nola balorea galdutzen duen kutxak prozesu guztionetan Kaixabankek absorbitzen duen arte. Iritzi berekoak dira PSN-eko Ainhoa Aznarez, baita udal kutxako zuzenari eta bi kutxen fusioaren ondoren, Nafarroko kutxako zuzenari orde izandako Manuel López Merino ere. Una fusión con las cajas vascas. Euskal kutxekin bat egiteak zentzu handiagoa zuen. Merkatuaren luzapena izango zelako, etzen bulego bikoizketarik emango, ez eta arriskuen bikoizketarik ere. Hemen ordea, Kanarias edo Burgosera joan ginen fusioaren bila, baina irizpide ez ekonomiko batekin. Horrela azaldu zuen adibidez Peter Draketek. Ohe berean osatuta dagoen pertsona bat eta gaixorik dagoen beste bat elkartuz gero, ez dira biak osatuko. Litekeena da biak gaixotzea. No van a salir dos sanos, posiblemente saldrán dos enfermos. Eta batean, bueno, fusioekin kanek jotzen du estatu mailako beste kaixa batzutara, beste kutxa batzutara, eta ez da juten behar bada gure Euskal Herrian dauzkagun beste kutxa batzuekin fusioa egitera, ez? Kutxa horiek batzuten dirua, kutxa horiek ondo osasun ona zeukaten, eta gu justu beldur horre dela eta mamu hori dela eta euskalduna atozela eta gure Nafarroa lapurtuko diguten horretan, ba, bueno, beste kutxekin bat egin eta orain daukagu kaixa kan izan beharrean. Zalantzari gabe, dieten afera deigarri eta mingarrienetariko bat da. Octubre 2011 fue cuando este periódico, insisto, dio cuenta. 2011 urteko urrian, egunkari honek argitaratu zuen Nafarroako kutxaren baitan izkutuko batzorde bat bazela. Entitate sortzaileen batzorde ironkorra delakoa. Bertatik lau pertsonek obratzen zuten, lauak UPN-eko kideak. Yolanda Barzina, Miguel Sanz, Enrique Maia eta Álvaro Miranda. Lehendakari bezala Sanzek eta Barzinak 2.700 € kobratzen zituzten, eta 1.700 € bokalek, gainontzeko hiruek. Pertsona hauek entzuteko biltzen ziren, berez ezbaitzuten erabakirik hartzen. Baina eskandalua sekulakoa izan zen, bilera horiek ordu erdiko aldearekin egiten zirela deskubritu zenean. Honela, bi eta hiru aldiz kobratu izan zuten egun berean. Hasta dos y tres veces. Bi eta hiru aldiz gauza bera egiteagatik. Larriena da gauza bera egitea dela deus ez egitea. Egiazki ez zuten inolako erabaki exekutiborik hartzen. Goiz berean bilera bikoitzak eta hirukoitzak egitea eta dietak bikoiztu eta hirukoiztea iruzur bat da. Nire irudiko gizarteari iruzur egiteko modu bat. Argudio guztiz onartezinekin. Inaceptables. Kontu zentzat, benetan lotxagarria da sekretua eta iuna zen entitate sortzaileen juntako batzorde iraunkorreko kide izateagatik. Sanzek 80.000 €, Barzinak 78.000, Mirandak 71.000 eta Maiak 12.000 kobratu izana. Sanzek bataz beste 89 € kobratu zituen minutuko, eta beste hirurek 57 € minutu bakoitzeko entzutera joateagatik. Sinistezina benetan. Hau ekintzarik beldurgarriena da. Diru emaileen diruarekin egitea benetan lekuz kanpo dago, eta izkutuan egitea gainera, legala dela esaten digute, gezurra, modu ilegalean egiten dute. Orain ez du balio, hau gehiegizkoa da, hau ez nuen merezi, hau itzulia eginen dut esatea. Bai, noski itzuliko duzula, baina orain etxera joanen zara gainera, egin behar ez den zerbait egiten duzulako. Jendearen gaitzespena orokorra eta zabala izan da. Korean ere, UPN nagusi den eta Nafarroako gobernuaren lehendakari ohiaren jaioterrian, kaleko jendean azkaturik eta nekaturik dago. Ba oso gaizki dagoela neska, nahi duten egin dutela guztiak izorratuz. Denei gerrikoa estutzeko eskatu eta beraiek toki guztietatik kobratu. Soldata baldin badute zergatik kobratu hainbeste dieta eta beste.
Casi que prefiero no hablar. Begira, nahiago dut ezer ez esatea. Zergaitik, ba denok dakigulako zer ari den gertatzen, hemengoa gara eta denok ezagutzen dugu elkar. Todos nos conocemos. Porque eso no es sinvergüenza. Lotxagabe batzuk direlako, egin behar duten lehenengo gauza dimititzea da. Entrar, dimitir. Alde egin beharko luke. Lehendakari andereak nire ustez alde egin beharko luke. Se debería largar. Pues han sido unos ladrones. Lapur batzuk dira eta kito lotxagabe batzuk dira. Txartelak ere kobratzen dizkigute eta bitartean dirua lapurtzen. Ez dago eskubiderik. Eskandalua hainbestekoa izan da, Madrilen eta estatuko beste zenbait tokitan ere interesa piztu duela. Eta Nafarroatik kanpo Nafarroako kutxaren kasua ikur garrantzitsu hartzen dute. Ez da inolaz ere txikikeria. Juan Jose Fernandez interbiu aldizkariko erredakzio burua da eta Nafarroako kutxaren dieten kasua benetako eskandaloa izan dela uste du. Interbiuk ere gertatutako guztia gertutik ezagutu nahi izan du. Visto desde fuera de Navarra, Nafarroa kanpotik ikusita, badira agian garrantzitsuenak ez diren, baina oihartzun handia izan duten bi elementu. Batetik, kontseiluetara joateagatik kobratzen ziren dieta bikoitz eta hirukoitzak. Bestalde, interes handia piztu dute Foru Komunitateko lehendakari andereak emandako azalpenek. Alegia, garai batean honelako dirutza kobratzea normala zela, eraikuntzako langileek, eskaiolista edo alikatadoreek ere, horrelako dirutzak irabazten zituztela esan zuenean. La construcción, los alicatadores y los escayolistas cobraban sueldos parecidos. Hace 5 años, quizás... Orain dela bost urte inorgezen horrelako kopuruekin harrituko obra batean gehien irabazten zuena, eta kotxe honenekin agertzen zena alikatadorea baitzen. Esaldi honek hautsak arrotu ditu, izan ere, dietena oso gai delikatua da. Iraunkorreko lauek, Sanz, Barcina, Maia eta Mirandak ezkutuko batzorde honen bitartez dieta sekretuak kobratu dituzte. Baina badira ezagunak diren dietak kobratu dituztenak ere. 2010ean entitate sortzaileen junta deritzona sortu zuten. Ustez, Nafarroako kutxaren kontrola despolitizatzeko helburuarekin. Halere, batzorde honetan bildutako gehienak politikariak ziren. UPNren aldetik, Yolanda Barcina, Miguel Sanz, Carlos García Danero, Álvaro Miranda, Alberto Catalán, José Iribas, Javier Caballero, Ana Lizalde eta Enrique Maia. PSNren aldetik, Roberto Jiménez eta Samuel Caro. Bi alderditako ordezkariak besterik ez. Anistasun politiko eta sozialaren adibide polita honakoa. Halere, batzordi iraunkorra ez da gobernuko politikariek eskupekoak jasotzen zuten eskutuko bide bakarra. Gara egunkariak ezagutzera eman zuenez, 2007 eta 2009 urteen artean, Yolanda Barcina lehendakari andereak eta Miguel Sanz lehendakari ohiak, Nafarroako Kutxako Industria Korporaziotik eta ISCAN elkartetik ere kobratu zuten. ISCAN, Kutxako enpresa bat zen, eta urte bakar batean 203 milioi euroko ondasun galera izan zuen. Barcinak ISCAN enpresako kontu bikainak sinatu zituen. Enpresa holding bada hau, enpresa desberdinak, akzioak eta abar biltzen dituena. Alde egin eta hurrengo urtean 500 milioi balio zituen enpresak, 300 milioi baino ez ditu balio. 300 y pico. Eta 203 milioi euroko galerak izan arren, oraindik ere ISCANen dietak kobratzen jarraitzen dute batzuek. Barcina ez ezik, Catalán ere handik pasatu zen eta baita Jose Antonio Asin ere, laguntalde osoa. Nafarroako kutxako goi kargu gehienak pasa ziren bertatik. Miguel Sanz eta Juan Cruz Agi, gobernuko lehendakari ohiak, Jose Antonio Asiain eta Aladino Colín, PSNkoak biak, Francisco Javier Iribarren eta Álvaro Miranda, ekonomia kontseilari ohiak, denek kobratu zuten. 2011 urtean, ISCANeko kontseiluko 16 kidek guztira 121.000 euro inguru jaso zituzten. Deigarria benetan, ISCAN, Nafarroako kutxako zulo beltzik handienetarikoa bihurtu zela, kontutan hartuz. Urte batetik bestera 203 milioi galtzea dirutza handia da, izugarria, galera izugarria. Kontuan hartu Nafarroako kutxaren egungo balioa 200 milioikoa dela. Barcinak 500 milioi balio dituen enpresa baten kontuak sinatu zituen eta horrengo urtean 300 milioi baino ez zituen balio. Horrela da, Nafarroako kutxaren zulorik handienetako bat da, baina ez dakigu nola sortu den. A ke se debe? Askok kobratu zituzten dietak beraz. Eta dieta ondienen irabazleak 2004-tik 2011-ara, hobekien ordainduen rankinean, Ildefonso Ibero, 142.000 euro, Luis Colina, 143.000 euro, Javier Iturbe, 168.000, Yolanda Barcina, 247.000, José Luis Erro, 250.000, Juan Cruz Agi, 260.000, José María Zarranz, 263.000, Ricardo Martí Fluxa, 284.000, José Antonio Asiain,
305.000, eta guztien artean gehien jaso duena, Miguel Sanz, 328.000 eurorekin. 2004 eta 2011 urteen artean Nafarroko Kutxako organo desberdinetako ordezkari, politiko, enpresari sozial edo sasi kulturalaren dietekin gastaturiko kopuru orokorra, 4,3 milioi eurokoa da, ezer gutxi. Baina nola liteke krisi garaia bete-betean, Nafar gehienak itolarrian daudenean, Nafarroko Kutxak dieta hauek guztiak ordaindu izana? Zeinek baimendu zituen? Kutxaren esanetan, ordainketa horien ardura Ricardo Martí Fluxa lehendakari zuen personal eta ordainketa batzordearena zen. Martí Fluxa pertsona berezia da eta inork ez daki nola iritsi zen Madriletik Nafarroako Kutxara 2004. Urtean, Nafarroarekin inongo harremanik izan gabe. Sanz eta Goñi dira Martiren etorreraren zergatia ezagutzen duten bakarrak. Baina, ez da Martí Fluxa dieten ordainketen arduradun bakarra. Kontroleko batzordeko arduradunak eta administrazio kontseiluko lehendakariak ere bazuten ardularik. Eta nortzu dira? Bada, egungo Nafarroako Enpresari Konfederazioko lehendakaria den Jose Antonio Sarria, Javier Iturbe PSN-ko lehendakari ohia eta Jose Antonio Asiain 2010. Urtetik aurrera Nafarroako Kutxako lehendakaria. Baina, hau ez da dena? En los órganos de decisión política había... Erabaki politikoak hartzen zituzten organoetan lagun gehiago ere bazebiltzan. Hala ere horietako batzuk inongo errurik ez edo erru txikiagoa dutela dirudi. Partidu Sozialistak berak hartu zituzten erabaki askotan izan zuen erantzunkizuna sari naiz adibidez. Muchas de las decisiones tomadas, por ejemplo. Hori dela eta, PSN barruko alderdi kritikotik zerbait egiteko unea dela uste dute. Txarrena da PSN-ek ez eskatzea ikerketa komisio bat, beharrezkoa dela, ez? Nik uste dut hemen bi ibilbide daudela, bata legebiltzarrean, ze legebiltzarrean gure ordezkariak daude eta horiek eskatu behar dute erantzukizun politiko guztia. Eta gero bestalde dago beste bide edo ibilbide judiziala eta hor, bueno, paileek eta magistratuek esango dute esan behar dutena, ez? Dietak ez ziren pertsonaia hauen mauka bakarra. Diario de Noticiasek jakitera eman zuenez, 2005 eta 2011 urteen artean, 8,1 milioi euroko kreditu merkeak edo mailegu biguinak eman zitzaizkien Kutxako kontrol batzordeko aholkulari, kide eta bere familia artekoei. Nafarroako Kutxako kontseilariek, 26 denetara, interes maila baxuko kredituak eskatzeko aukera eta eskubidea zuten, bai beraientzat eta baita beste batzurentzat ere. Beraz, aurreko gaira bueltatzen gara berriz, ezta? Gauza bat da mailegu horiek ematea, delitu bat dela frogatu alizatea, eta beste bat hori egitea bidezkoa ote den edo gutxienez kontatzeko modukoa den. Pertsona batzuk Kutxako kontseilarien familia arteko ala gertukoak izateagatik onurak lortu zituztela egi hutsa da. Dietak eta mailegu biguinak ez ezik, negozio eskaintza errentagarriak ere jaso zituzten, bezero berezientzako inbertsioak hain zuzen ere. Etekina atera zuenetako bat, Yolanda Barcina bera da. 2009. Urtean, Kutxaren egoitza nagusia eta Kutxako bulegorik onenetako batzuk erosi zituen bezero taldean zegoen. Diru faltaren ondorioz, Nafarroako Kutxak bulegoak saldu behar izan zituen. Sale and leaseback bezala ezagutu zen operazio batean. Gure hizkuntzan esan da, saltzen dizut, alokatzen dizut, eta beranduago neuk berriro erosiko dizut. Nafarroako Kutxa abisua jende askori eman ziola esaten ari da bai, baina bulego horien erosketa sinatzera joan ziren lehendabizikoak Yolanda Barcina Angulo Anderea eta bere ama izan ziren, elkarrekin joan baitziren. Gobernuko lehendakari Anderea, Navarra Buildingeko 0,23%-aren jabea da, 50.000 euro bertan inbertitu ondoren eta bere amak beste 80.000. ¿Por qué decimos que la información que recibió Yolanda Barcina es privilegiada? Zergatik diogun Barcina andereak jaso zuen informazioa privilegiatua zela? Ba, eskuetan dugun hau, Nafarroako Kutxako bezeroi bidali zitzaien dokumentu konfidentziala delako. Nafarroako Kutxako bulegoetan inbertitzeko estruktura delako hain zuzen ere. Kutxako bezero jakin batzuen intereserako prestatutako dokumentua da eta beraiek soilik erabil zezaketen. Dokumentua konfidentziala da eta Kutxaren baimenik gabe ezin zitzaion beste inorri helarazi. Inbertsio hori egin zuenean, Yolanda Barcina, Nafarroako Kutxako kontrol batzordeko kide eta Iruñeko alkatesa zela kontutan izanik,
eta garak azaldu zuen bezala inbertsio hori konfidentziala eta blindatuta egonik, informazio privilegiatua bere onurarako erabili zuela ondorioztatu dezakegu. Ella probablemente sabía. Nafarroako kutxan zituen karguen ondorioz litekeena da berak irabazi handiko operazio horiek ematen ari zirela jakitea. Zergatik zuen berak informazio hori, ba betetzen zituen karguen bitartez jasotzen zuelako. Por el cargo que ocupas. Una cosa es que ese comportamiento. Gauza bat da jokaera hori delitu penala den ala ez, eta beste bat etikoki ikusita jokaera onargarria ote den. Nafarroako kutxan erabakiak hartzeko dagoen pertsona batek ezin du jasotzen duen informazioa bere ondare edo aberastasuna handitzeko erabili. Hori onartezina da. Para engordar su patrimonio. Eso es lo que no puede ser. Baina Barcina, etzen izan, bipentzako eskintza aprobetsatu zuen bakarra. Koreiako Antonio Catalán enpresaria, AC Hoteleseko presidentea dena eta Miguel Sanzen lagun mina gainera, Navarra Buildingako akziodun nagusia da, 1.000.000 euro inbertitu baitzuen bertan, kapitalaren 104.68% hartuz. Eta zer pentsatuko zenukete, kutxaren dirua Sanzen lagunaren negozioak finantzatzeko, are gehiago, negozioak salbatzeko ere balio izan zutela esango bagenizue? Nafarroako kutxaren 2005. Urteko kontuetan lehen aldiz agertzen da Antonio Catalani loturik dagoen Anca Corporate enpresan egineko 751.000 euroko inbertsioa. Kontuzek salatu zuenez, inbertsio horri esker, Sanzen lagunak irabazi handiko higiezinen negozioa egin ahal izan zuten Oviedon. Baina etzen hau Sanzek Nafarroako kutxa Catalani laguntzeko erabili zuen aldi bakarra. AC Hoteles enpresak 8.5 milioi euroko inbertsioa jaso zuen Nafarroako kutxatik 2010. Urtean. Eta honela, bere hotelek 180 milioitan handitu zuten bere balioa. Ekintza honi esker, Marriott mundu mailako enpresarekin akordio potoloa egin, eta elkarrekin 400 hotel bilduko zituen konpainia berri bat sortu zuten. Lagun mina salbaturik zegoen eta mesedea itzulita. Ez dezagun ahaztu, Catalán, Sanzen lagun mina ez ezik, José Luis Rodríguez Zapaterorena ere bazela, eta 2007. Agostazo delakoaren arkitektoetako bat izan zela. Maniobra politiko horrek, Ezker Batua, Nafarroa Bai eta PSN-ek osatutako gobernu aurrekoia zapustu zuen, eta Sanzek botereari eutsi zion. Nafarroako kutxako batzorde eragileko kide eta personal batzordeko lehendakaria zen Martí Fluxak ere, kutxaren onurak jaso zituen bere negozioak aurrera atera alizateko. Teknologia berrietan eta komunikabidetan espezializatutako Marco Polo enpresa 2000. Urtean sortu zen. Enpresak izan zuen lehen lehendakaria eta bakarra Martí Fluxa bera izan zen. Kutxan sartu eta berehala Fluxak kutxaren dirua erabili zuen Marco Polo enpresa finantziatzeko. 2004. Urtean, Nafarroako kutxak 4.6 milioi inbertitu zituen bertan, eta 2 urte geroako, enpresatik atera egin zen. Ia, diru hori guztia galdu ondoren. Cuando salió en 2006, perdiendo dinero Caja Navarra... 2006. Urtean atera zenean, Nafarroako kutxa dirua galtzen ari zen, eta bitxiena zera da, berriro 23.500.000 euro sartu zituela ikusi taldean. Martí Fluxa zen bertako kontseilarietako bat, eta 3 urte beranduago, 3.500.000 galerarekin atera zen. Martí Fluxak urtebete lehenago utzi zuen enpresa. Ondorioztatu dezakegu beraz, Nafarroako kutxak ikusi edo Marco Polo enpresetan egin zituen inbertsioak, Martí Fluxa enpresa horietako arduradun zenean eman zirela. En estas dos empresas fueron paralelas a los cargos de responsabilidad que el propio Martí Fluxa desarrollaba tanto en Marco Polo como en Ikusi. Oso bestela, Nafarroako kutxek bi inbertsio horietan dirurik galdu ez dutela adierazi du. Epaiak erabakiko du. Nola nahi ere, hainbesterainokoa izan zen Nafarroako kutxan ezarrita zegoen impunitatea, galerak sortarazi zituen Martí Fluxak ez zuela inolako erantzukizunik bere gain hartu. Aitzitik, Miguel Sanz, Yolanda Bartzina, Álvaro Miranda, Carlos García Danero eta PSN-eko buru den Roberto Jiménez-i opariak banatzen ibili zen. Guztira, 20.000 euroko balioa zuten 3.000 eta 5.000 euroko Rolex eta Frank Mahler markako ordulariak eman zizkien opari. Gogoratzen aldu zuen lehendakari ohia Argentinara egin zuen bidaian rantxera kantatzen? Agian horregatik aukeratu dute Bodega Sarriako lehendakari, edo
Akaso egindako mesede guztien ordainetan izendatu dute? Ikus dezagun. Bodega Sarria azken urteotan Nafarroako kutsari loturiko enpresa izan da. 2012. Urtean, CaixaBank menpeko kriteria izeneko industria holdingaren esku gelitu zen, eta 2012 iraiaren 21 geroztik, Enrique Goñi da enpresa honetako zuzendarietako bat. Karguan hilabete bat etzeramanean, arazer erabaki zuen. Miguel Sanz izendatu zuen Bodega Sarriako lehendakari, eta Ricardo Martí Fluxa, Jose Antonio Sarria eta Goñi bera lehendakari orde. Labur bilduz. 2000. Urtean, Sanzek Nafarroako Kutxako talde korporatiboko arduradun izendatu zuen Goñi. Eta 2002, Kutxa osoko kontseilari delegatua. Biak elkarrekin eta Fluxa eta Sarriaren laguntzarekin, entitatearen aldirik ilunera kudeatu zuten. Kutxa ustu eta desagertu ondoren, Goñi CaixaBanken gelditu da, kriteriako buru bezala, eta orduan, Sanz izendatu du holding horren enpresaren nagusitako den Bodega Sarriako lehendakari. Eta beste lagunak lehendakari orde. Oso bitxia, ezta? Batera ezintasunaren foru legearen arabera, lehendakari hoiak ezin du bi urteko epean enpresa edo elkarte berri batera pasa. Eta Sanz, Bodega Sarriako presidente izendatzen dutenean, oraindik 7 hilabete falta dira epe hori betetzeko. Batera ezintasunaren legea urratu aldu orduan? En principio no. Con la ley foral de incompatibilidades vigente. Hasiera batean ez, batera ezintasunaren foru legea eskutan hartzen badugu badirudi ezetz, ez baitago inon batera ezintasun absolutorik. Baina legale izanen balitz ere, izendapena egitea legezkoa izanik ere, onargarri aldakasu honetan eman den interesen gurutzaketa hau. Normala aldakargu publiko bat utzi duen pertsona bati, berehala enpresa pribatu batean dirutze irabazteko balioko dion kargu bat eskaintzea. Eta eskaintza kargu publikoa zenean ezagutu zuen norbaitengandik jasotzea gainera. Horiek dira benetan erantzun behar diren galderak. Legala zen ala ez, ados, baina etikoa altzen. Era legal o no era legal, es, efectivamente, decir, bueno, es ético. Nafarroako finantza autonomiaren ikuspuntutik, hain larria eta Nafarroantzat horren mingarria izango ez balitz, Nafarroako kutxan gertaturiko guztia mafiosoen pelikula bateko gidoia bat izan zitekeen, kutxako mafia. Izan ere, Sanzek eta bere lagunek nahi zutena egin eta desekiteko boterea zuten. Nafarroako kutxako lehendakari izendatzearekin batera, kutxako kontrola bere gain hartu eta bere lagunak inguruko postuetan jarri zituen Sanzek. Konfidantzazko gizona, Enrique Goñi Beltrán de Carizurieta. Estatu gizona, Ricardo Martí Fluxa, familiaren abokatua Jose Antonio Asiain. Ama bitxia, Yolanda Bartín Angulo. Aita bitxia, Miguel Sanz Sesma. Isildu eta baiezkoa eman duten morroiak, UPN, PSN, CDN, CEN, UGT eta Comisiones Obreras. Ikusi duguna ikusi ondoren, oraindik ere galdera asko gelditzen dira airean. Berriro ere galdetzen baitiogu gure buruari. Nortzuk dira honen guztiaren arduradunak? Los responsables quiénes son? El equipo. Arduradunak nortzuk diren? Zuzendaritza taldea eta bere gainetik administrazio kontseilua. Nafarroako kutxa gaixoturiko enpresa batzen azken aldian. Eta zergatik zegoen gaixorik? Ba inork ez zuelako ardura bere gain hartzen. Inor ez zelako autokritika egiteko gai. Responsabilidades, ninguna capacidad de autocrítica. Etzegoen autokritikaririk ez da kontrolatu edo kritikatuko zien beste inor ere ez. Manuel López Merino kargi utzi du. Honek guztiak interbiu aldizkariko Juan José Fernandezi ere atentzioa deitu dio. Y llama mucho la atención. Oso deigarria zen, eta hau bat dator beste zenbait kutxetan gertaturiko antzeko gertaerekin. Alegia, autoritateek izan duten arduragabekeria. Kutxa gainbegiratzeko obligazioa baitzuten, entitate publiko batez bazen ere, Nafarroako ondare sozialaren zati garrantzitsu batzelako. Formaba parte de un patrimonio social muy importante en Navarra. Eta nola izan zen posible hau guztia gertatzea eta inorren kontrolik ez egotea? Hau guztia ekidin altzitekeen? Entendemos que si... Gure ustez Nafarroako gobernuak estatutuetan eta lege foraletan emanak dituen gainbegiratze eta ikuskaritza funtzioak bete izan balitu, hori egin izan balu, noski hau guztia ezen gertatu izango. Zalantzarik gabe, hau da gertakaririk larriena. Gobernuak
ez zuela kutxaren hondamendia ekiringo zuen gainbegiratze funtziorik edo lanik egin. Are gehiago, Espainiako bankuak ere horretaz ohartarazi zituela jakinda. Nafarroako gobernuak bere ikuskaritza eta gainbegirada funtzioen erabateko utxikeria egin du. Egin diren bakarrak Espainiako bankuak burutu ditu eta honek egindako txostenetan jada Nafarroako kutxaren kontrol eza aipatzen da. Una gran falta de control. Goñi Sanz eta Nafarroako kutxa kudeatu zuen zuzendari taldearen kontra jarritako salaketan, Kontuzek kontrol falta hau gertatutakoaren oinarrizko gakotzat jotzen du. Nafarroako lehendakari ohiaren aurkako prebarikazio salaketaren oinarria da, zegokien gainbegiratze lana ez zutelako bete. Hasiera batean prebarikazio eta eroskeri edo kohetxo delituak leporatzen dizkiegu, baina horri diru funtsen erabilpen okerren beste zenbait delitu ere erantzi behar zaizkio. Por malversación de fondos, etc. Puntu honetan, azken hamarkadan eginiko alperrikako inbertsioak, justifikatu gabeko gastuak edo behar beharrezkoak ez ziren edapen kontaketa egiteko momentua da. 144 milioi, auna. 150 milioi, bulego edapena. 285 milioi, aurre jubilazioetan. 7 milioi, zuzendarien soldatak. 144 milioi, lur saiak. 5 milioi, Hungaria. 10 milioi, Washington. 203 milioi, Iskan. 4 milioi, dietak. 8 milioi, kreditu bigunak. 6 milioi, Marco Polo. 5 milioi, ikusi. Guztira, 979,5 milioi euro. Iaia 1.000 milioi euro gastatuta. Edo be esan da, galduta. Kopuru hauek ikusita, guztiz normala da jendeak lapurtu egin dietela pentsatzea eta berea zen zerbait kendu dietela sentitzea. Benetan penagarria da, Nafarroko kutxa nafarrentzat gurea zen gauza bat zela ikustea eta diruak kendu digutela, batzuek eskuak ondo beteta eraman dituztelarik, oso tristea da benetan. Nafarroan bagenuen etxe bizitzen erosketa finantzatzeko kutxa bat, enpresei kreditu txikiak ematen ziena eta bar, eta bapatean kutxari gabe gelditu gara. Orain arte, entitate horrek hemen hartzen zituen erabakiak eta hemengo jendeari, hemengo langileentzako finantziazio tresna bat izatetik, pasada, 1/1 iristen ez den partizipazioa daukan entitatea, eta gainera hemen erabakiak hartzen ez dituena. Aberastasun iturri bat galdu dugu, autonomi finantziazio garrantzitsu bat argi da, Nafarroa aurrerantzean ez da berdina izanen. Nafar gehienok izan dugu edo genuen kontu bat bertan, hipoteka bat, kutxari eskatzen genien dirua, baina orain ez dugu izanen. Kutxa bat azaldu digutena baino askoz negozio arruntagoa da. Nafar aurrezleen diru hartu, beste pertsonei utzi eta horrekin irabaziak ateratzea du helburu. Eta dirua gelditzen bada, zentzuz inbertitu beharra dago emankorak diren enpresetan edo foru komunitateari onurak ekarriko dizkietenetan. Nafarroarentzat onuragarriak direnak eta kitxo. Benetan penagarria da instrumentu hau galdu izana, baina ez dezagun ahaztu Nafarroako kutxa edo Nafarroako aurrezki kutxa beti izan direla posizio edo botereen elkartze gune bat. Bapatean ahorro horiek ez dakit nora joan diren, badakit batzuk zer egin duten ahorro horiekin, dietaketa jaso, eta besteok ez dakigu gure diru guzti hori nola inbertutu den, zertan inbertutu den eta zertan gelditu den. Problema en realidad de la corrupción. Ustelkeriaren arazoa ez da soilik lapurtzen duten pertsonena, gizartean ezarririk dauden isiltasun legeen ondorioa ere bada. Que se articulan dentro de la sociedad. Quien quiera ser invisible. Hemen ezer gertatu ez dela dioenak, Goñi jaunak dioen bezala oraindik ere kutxa existitzen dela diotenak, beste planeta batean bizi direla dirudi. Kontuzekoak bizigarren planetan ez dira bizi behintzat. Nafarroko kutxaren jarrera ikaragarria izan da, orain arte zuen inork ez Nafarroko gobernuak, ez konseillaritzak, ez da Espainiako bankuak ere azalpenik eskatu. Kontuz izan da Nafarroko kutxa auzitegietara eraman duena, gertatu denaren inguruan azalpenak eman ditzaten. Beraz, zera galdetzen diegu hiritarrei, zuen ustez Nafarroako kutxa oraindik existitzen alda? Nafarroan, paradisuan bizi ginela uste genuen. Baina dena, gezur handi bat zen. Fikziozko errealitate bat.
Naparrok begiak irekitzeko garaia dugu, eta Nafar emakume eta gizonen kontura bizi izan diren horiek guztiek boterea uzteko momentua ere bada. Es que todo imputado por un caso de corrupción debe ser dado de baja inmediatamente del partido político y cesado en cualquier cargo de responsabilidad que tenga en el partido político. Es que parece que no entiende lo que le digo. No, es no lo puede responder. Aquí no tiene que venir a darnos la matraca a nadie. Bueno, simplemente queremos saber si conoce usted que su marido pues cobraba esas cantidades para acudir a las reuniones de Casa Navarra. Bueno, tiene usted conocimiento. Y ahora van a venir los escoltas y le dirán. Bien, nos amenazan con los escoltas y que nos van a decir lo que me tienen que decir, a ver qué es lo que. Pues vamos otra vez yo, ¿eh? Yo otra vez no salgo así, lo digo. Bien, yo no te he mandado a salir. Me digo, para que no me manda a mí nadie salir. Lo que todos tenéis que tener, pero que muy claro, es que los dos, Miguel y yo, remamos en la misma dirección. Los dos tenemos el mismo objetivo. Este partido se merece tiempo. No hay corrupción. Aquí hay unas dietas pagadas por una entidad tan solvente como Caja Navarra. Bueno, pues yo creo que aunque tengas gusanillo, disfruta. Va a ser uno de esos momentos inolvidables.